Euskara da kanporata denok korrikara. Euskara lau da esan gure pele herria. Handikan baitu korri. Ongi etorri denok gure korrikara, txingudiko ikasle zu baldin bazara. Euskara hartu eta baztertu ikara, baina kolpetik piztu zure begirada. Euskaldun izaten divertitzen gara, Euskaldun izaten divertitzen gara. Zu batekarri duzuen gana, eta espero dugu gustatu izana. Denon artean egin behar dugu lana, eta arindu gure gabezi ez ama. Agur eskerrik asko eta musu bana. Agur eskerrik asko eta musu bana. Kaixo, gu bosgarren eta seigarren mailako bertso eskolako ikasleak gara. Eta bideo hau egiten dugu korrika txiki egunean gaizki ateratzen zitzaigulako doinua eta orduan orain ikusteko badakigu. Seigarrena gerakoak hasten dira korrika txikia eta gera guztiak hartzen baten dira. Lekuko eraman zuten euskara sustatzaileak. Korrika izena zen da. Maila bakoitza egin zuen zerbait euskara, korrikari haur hezkuntzako 3. eta 4. abestu zuten. 4., 5. haur hezkuntzak hartzen zuten guk euskara. Lehenengo zikloak eta 2. ziklokoa leloa eta 3. ziklokoa bertsoa. Guri esan ziguten, bosgarren mailakoi esan ziguten ematen nola bakarrik lehenengo bertsoa eta azkenean ikaslearen eta seigarren mailakoak inbartzutela 2. bertsoa eta azkenean egin genituen 5. eta 6. maila 2 bertsoa. Eta ateratzen zitzaigun gaizki. Oso gaizki. Falta. Leku. Eta baztertu ikara, Da, euskara hartu eta baztertu. eta bela. Ongi etorri denok. Lekuko eramaten zuten korte. Eta bela. Keixos, bosgarren eta Eta bela. Euskara da kanporata denok korrikara. Euskara lau da esan gure pele herria. Handikan baitu korrika, zirela berria. Ikorostateko kilometro azkena. Horren marxeak ematen duena.
Euskara da kanporata, denok korrikara. Euskara lau da esan, gure pelle. Eta bela,